Kaixo, egunon. Ongi etorri guztioi Urbainegi Eskola kurtso bukaeran antolatzen duen jaialdira. Egunon, bai, hementxe gaude goiz eder bat pasatzeko asmotan, gure eskolako artisten lanarekin disfrutatzeko. Halaxe da, bai, baina hasi aurretik gogoratu behar dizuegu mugikorrak itzali behar direla eta jaialdiak irauten duen bitartean isiltasuna mantendu behar dugula. Egia da, abeslari eta dantzari bikain hauek benetan eskertuko dute guretza dutena, adi jarraitzea. Irati, eta nor izango da jaialdiari hasiera emango dion taldea? HH laukoak prest omen daude Matixa, beraz, beraiek izango dira lehenengoak hotza gainera ikotzen. Dindan, golo, golo, golo abestiarekin datoz. Seguru zaio polita egingo dutela. Bai, ziur, orain animatu ditzagun txalo zaparra batekin. Aurrera!